Iritsi da eguna, Realaren eta Rayo Vallecanoren arteko jardunaldia urteko partidarik inklusiboena izateko prestatuta dago. Helburua argia da, oztopoak hautsi eta desgaitasuna duten pertsonen integrazioa ikusaraztea. World Football Summit eta Integrated Dreamsek Real Sociedad Fundazioarekin bat egin dute, aniztasunak bai kirolean bai gizartean duen balioa azpimarratzeko. Gaurkoan Anoetan gaude, jardunaldi honetan antolatu diren jarduera parte hartzaileak ezagutzeko. Inklusioaren alde lan egiten duten elkarteetako erabiltzaileak protagonista izan diren familia argazki handi batekin hasi dugu jardunaldia. Gaur Realak antolatu du urteko partidarik inklusiboena. Zuri zer iruditzen zaizu? Oso polita gira ikustea ondo dagoela eta behar gozatzea ikusten. Jokalarekin eman da atiakona zera ira. Eta urduri zaude horregatik edo zer iruditzen zaizu? Pixka bat, urduri baina poz nago. Inklusioa indar, ez? Zer nahi du horrek, zer iruditzen zaizu kamiseta polita? Usten dut, esan dut inklusioa lagunekin ondo ibiltzea eta ez burukan egotea. Estadioan zehar partida solidarioak, penaltien gunea, txikientzako puzgarri eta musika eta bestelako ekintzak izan ditugu. Real Sociedad Genuin taldeko jokalari eta Realeko jokalari hoien arteko partidak erakarri ditu ikusleen begiradak. Paraleloan, osasun mentalaren arloan lan egiten duten Agifes eta Why Not elkarteen arteko partidua jokatu eta Kemen Power txereko erakustaldiaz gozatu dugu. Urteko partidarik inklusiboenak, Anoetak partidetan eskaintzen dituen ekimen inklusiboenak ikusarazi nahi ditu ere. Onzeren, kolorratzen eta begisareren eskutik, euren betaurreko eta antifazekin penaltiak botatzeko aukera izan dugu. Ikusmen urritasuna duten pertsonek ere, ekimen honetan bere lekua eduki dezaten. Partida guztietan bezala, entzunez ikusi, ikusmen arazoak dituzten pertsonentzako audiodeskribapenak, zeinu hizkuntza eta nabilen skodeak erabilgarri daude ere gaurkoan. Eta gutxi gora bera konta iguzu zer da gaur egin dezuena? Oain partido bat jolastuko dugu, veterano eta veteranak nahaztuta eta gero kanpo ertengo dugu lehen guztian Liga Genuinetako puntu danak genuen zulpeikoak eta horren zari bezala zake edo horringo dugu. Muy contento con la Fundación y con la Real porque así damos a conocer nuestro deporte y todos los que necesitamos hacer deporte adaptado, pues qué necesidades necesitamos. Arteak ere eduki du tokia urteko partidarik inklusiboenean. Berdini dantza taldeak atarikoan eta atsedenaldian egindako emanaldiek kultura eta inklusioa uztartu dituzte.
La Liga genuineko talde txuri-urdinak protagonismo berezia izan du gaurkoan. Aurreko denboraldiko fair playean lortutako puntuazio altuena aintzat hartuta, ohorezko sakea egin dute. Zenmoz esperientzia. Polita, magikoa da. Polita. Hunkigarria. Desde por la mañana ha habido muchísimas cosas que me parece que se están haciendo muy bien por parte de la Fundación y esto en concreto pues me parece que es algo que el que lo tengáis en cuenta es algo especial, maravilloso y que nos tengáis ahí y penséis en nosotros es algo brutal, ¿no? Yeah.